Kaixo, egunon, Ipuinen herriko erregearen antzerkia prestatu dugu. Zuen gustokoa izatea espero dugu. Hala bada bukaeran txalotu, eskerrik asko. Ama eta Mikel logelan daude, lotarako ordua da eta ama Ipuina irakurtzen ari da. Nolako begi handiak dituzun? Zu hobeto ikusteko. Nolako belarri handiak dituzun? Zu hobeto entzuteko. Nolako hau handia duzun? Zu hobeto jateko. Eta otsoak txano gorritu joan zuen. Baina handik gertu zen gareiztari batek. Dena ikusi eta bere eskopetarekin otsoa hil egin zuen. Otsoaren saberetik txano gorritu eta amona atera zituen. Eta handik aurrera oso pozik bizi izan ziren. Batzuk izanita, matxo! Bai horixe, oremosu bat eman eta lora nena. Kontatu beste bat, ama! Ez berandu da, orain egiteko ordua da. Jo, ama, azkena! Ez ez, hori beste badaki! Osaba Jose, oparitu zian Ipuina, nire linternaren argiarekin irakurriko eretxe. Bazen behin Ipuinen herria, eta herri hartan gure Ipuinetako pertsonei guztiak bizi ziren. Amelingo txirularia, ikotxak, otsoa, irunezuri, txano gorritu. Egun batean, beraien artean, errege aukeratzen hasi ziren. Mikel lokartu egiten da. Txirulekin dena maite mintzen ditudalako ikusi. Gozo beratzetik! Zein ondo! Aitu musika! Baina oso txirua zara eta lan pilo bat egin baruzu zure ama ordearen etxean. Orain bai, baina ezkondu ondoren princesa izango naiz, eta handi gutxira erregina. Orduan zertara? Nahi duzu, gure Ipuinean erregina izan, zure Ipuinean princesa bat lortuko bat duzu, arrazoi duzu, beste bat aukeratu behar duzu ere. Alde mendikat projalakoa, ni izango naiz erregina! Zerga! Nik ere potere pejikoa ditut. Izalako, edurna zuri etorri hona! Zer nahi duzu? Proba zazuzen galgoxoa. Ez, eskerrik asko, baina orain ez daukat gozerik eta gainera hipotzentzako bazkaria egin behar du. Gero egin gauzu bazkaria. Begira ze itxura duen, oso ona dago. Bale, bai. Bai zaba, goxoa. Nik ere potere pejikoa ditut. Iztatuko erde zuri. Hauzo radioa, zer bertatu zai? Egon izilik zorrin petralakoa, ni izango naiz erregea. Zergatik zu? Ni indar handia dudalako, begira. Zerritxo enekiatea beldurre gabe. Eta ez. Zerritxo enekiatean edo bestela behera botako du.
txiki, bihotz handi. Aigo, ipotxa gara gu. Hanka txiki, bihotz handi. Horiek tontakeri hutsak dira, ni izango naiz erregea. Ez, ni erregina. Ez, ni erregea. Bai zera, gu erregea. Ni ere erregea izan nahi dut. Zu zergatik? Ni oso handia naizelako eta egan egiten daniago txapi bat ikusten dudalako. Baina zu ume bat zara eta ez duzu handitu nahi, bakarrik jolastu nahi duzu. Joku polita izan daiteke, niri gustatuko zait. Joku polita bai, baina erregea izateko heldua izan behar da. Nenok bultzakada kolpeka azten dira, borroka handi bat sortuz, geroago txano gorritxu agertzen da. Zer gertatzen da hemen? Guztiak errega izan nahi dugula. Baina ez gara ados jartzen. Txano gorritxu, zu aukeratu erregea. Hori, zuk aukeratu. Ez zaizu importa? Ez. Ongi da. Norra importatena? Ni! Egia da. Arrazoi duzu, deitu egingo diogu! Mikel etorri! Nahi duzute? Mikel itxaron. Urrengo goizean. Mikel, ez nahi jaikitzeko ordua da. Ama, erregea naiz, Bai, ama, ikunen herriko erregea. Ai, Mikel, ametxetan ibili zara. Jantziari berandu dela. Ametsa, benetazko azirudin da. Ama, begira. Mikel, espabilatu berandu dela. Bueno, hau gure arteko sekretu bat izango da, bale? Ama, banoa. Eta Mikel oso pozitua amaren etxetik ipuinen herriko erregea delako. Gustatu al zaizue? Bai! Nik narratzailearen papera egin dut. Eta ni aurkezlea izan naiz. Nik amaren papera egin dut. Eta ni Mikel izan naiz. Ni Maria Errauzkin izan naiz. Nik Zorginaren papera egin dut. Ni Maitagara izan naiz.
Txaloaren papera egin dut. Nik txalo gorritxoaren papera egin dut. Nik amonaren papera egin dut. Ni historia izan nahi. Nik edunezuriren papera egin dut. Eta gu ipotxak izan gara.